administrazioak hiritarrengan eta hiritarrok administrazioarengan daukagun konfiantza maila hori elkarren artean lantzea litzatekela ziurrenik proiektu partekatuak aurrera botatzeko eta aurrera egiteko daukagun aurrean erronkaren bat. Horrek esan nahi du alde batetik administrazioak ulertu behar duela, inork baino betok hiritarrok ulertzen dugula eta badakizkigula zeintzu diren auzoen, lurraldeen beharrak, hori alde batetik, baino egia da ere eta zentzu horretan landu behar dugu eta autokritika moduan ere esaten dut, hiritarrok ere ulertu behar dugu udala danok garela. Eta batzutan ulertzen dugula hor binarismo moduko erlazio baten baitan gaudela, kontestu batean hor da udala eta hemen gaudegu, eta batzutan inkluso sentitzen dugula euren haiek gure kontra egiten dutela batzutan, eta nik uste dut horren inguruan landu behar dela, eta ulertzea amankomuna balore hori, guztiona dena eta publikoki zaindu behar ditugun espazio guztiak bien arteko, hiritarren eta administrazioaren arteko behar bat eta balio bat izan behar duela, eta nik uste dut zentzu horretan aurrera egingo dutela proiektu asko.